Tolosa, Gipuzkoako bihotz eta gune historikoa betidanik. Hainbat gertakari eta egintzengatik ezaguna. Eta guzti horien artean, ziurrenik tolosarrentzat barnekoen, ohiturazkoen eta gustokoena dena. Ihauteria. Herritarren, ihauterizaleen partaidetza mugagabea sortarazten eta bultzatzen duena. Eta noski, nahasketa guzti horren ardatzen nagusi gizan, ihauterietan ezinbestekoa den musika. Kasuak kasu, eta agian urtez urte ohiturazkoen izan direlako, garrantzia handia dute ihauterien oinarrizko osakeran txistulariek. Beste urte betez, inauteri hasiera emateko, hasiera eman aurretik regoi moduan, Tolosako udal txistulari bandak eta Tolosako udal musika bandak kontzertu eskainiko dugu, eta guk gurea dan betiko errepertorioko hainbat kanta joko ditugu. Segurako Albora da, gure kanta tradizionaletako bat da, mundu guztiak ezagutzen duena. Jende asko mimi sol mimi bezala ere ezagutzen du. Eta kontzertu guztiak hasteko erabiltzen dugu inauteri giroan. Txistulariek ere beraien partaidetza ihauteri guztietan zehar luzatzen dute. Izan ere, ihauteritako 8koa ostegun gizen egunean jotzen baita eta idiarena aldiz zaldunita, astelehenita eta asteartitan. Hirugarren abanera, Tolosako gure repertorioan duen hainbat abaneretako bat da, oso politia da, eta berezia ere bai, hunkigarria da jende askorentzako, guretzako ere bai. Pastelero eta baratzeko pikuak, Tolosako inauterietako repertorioko kantaik ezagunenetakoa dira, jende gehiena dakizki, letrak eta denak, eta hemen ezin dute falta inauteri agurra emateko. Lexearena, bere garaian Miguel Martínez Lezea eta hauen tarteko jendearentzako eginiko abestia oso polita, eta guk holako parada guztietan jotzen duguna. Hiruda matxo urteroko itxura da jotzeko, aurten beste formatu batean joko dugu, ikusiko duzue. Baratzeko pikuak abesti berezia da, ikusiko duzue. Eta mugi berriz, azkeneko kanta bezala joko dugu, metal guztiek eta denak batera, musika banda hasi aurretik guk agurra emateko. Rufo Montilla izan da Tolosako ihauterietako musika propio eta bereziaren suspertzaile nagusia. Bere eskutik sortu zen ihauterietako musika piezak hartu eta banan-bana idazteko ekimena. Horrela, libreta deituriko partiturak eratu zituen, non pieza bakoitza idatzi zuen notaz nota bere entzumenaz baliatuz soilik. Guztira, 26 dira Montillak idatziriko piezak. Horietatik 23 numeratuak daudelarik. Era horretan, musika pieza bakoitzak bere zenbaki jakina du. Jotzerako orduan, kontuan hartu eta aipatua izan ohi dena bereziki txarangen munduan.
Mila zortzireun eta laurogeita bi eta mila zortzireun eta laurogeita sei urteen bitartean kopiatu eta idatzi ziren 26 pieza haietatik gaur egun udalbandaren eskutik 17 bakarrik izaten ditugu entzungai. Honako hauexek. Lehenengoa, Rufo Montillak berak egindako Diana. Bigarrena, 3 bertsio desberdin dituen Idiarena. Bosgarrena, Pello ziri-ziri abanera, zeinari letra azken mende honetan Uxola Tolosarrak jarri zion. Seigarrena, Galtzaundi. Valentziako zartzula talde batek Tolosan La Perdiz izeneko obra aurkeztu zuen 1878 urtean. Musika Beronen kopia litzateke. Gerora berriz, Ramos Azkarate Tolosar ezagunak letra jarri zion. Zazpigarrena, Traskuarena. Lehen gerrate zibila ezkeroztik baztertua egon dena. Bederatzigarrena, Pastelero. Hamargarrena, Baratzeko pikuak arina-arina. Jatorriz, Gaztelatik datorrena. Hamabigarrena, Farol dantza. Hamairugarrena, Kontrapas. Hamalaugarrena, Hirureta. Alejandro Hirureta, Tolosar margolari ospetsuaren omenez egindako kalejira. Hamabosgarrena, Antzezlarien polka. Johann Straussen polka batetik kopiatuta dago eta gaizki gainera. Aldaketaren bat edo beste izango luke jatorrizkoarekin alderatuko balitz. Hemezortzigarrena, Pakita Labergaresa. Donostian eta Gasteizen maiz ere jotzen dena. Hogeigarrena, Habanera. Hogeita batgarrena, Felipe Gorritik idatzitako Jota. Hogeita bigarrena, Isabelita. Aipaturiko Gorritik eta Iruñako Riaurriauaren egila den Astrainek idatzitakoa. Hogeita hirugarrena, Habanera.
Eta nola ez, musikazale, iauterizale izan ezkero, ez dago udal musika bandaren kontzertua dastatzea baina gauza hoberik. Izan ere, ez dago iauteririk musika gabe. Ez eta musikarik iauteriarik gabe.